oinezkoentzat, korrikalarientzat, jauzika doazenentzat, irristaka doazenentzat, baba eta guzti doazenentzat, tontorreraino doazenentzat, ondoraino doazenentzat, zabaltzen direnentzat, apuntatzen direnentzat, bustitzen direnentzat, aske doazenentzat, erraztasunak behar dituztenentzat, onduta daudenentzat, etiketak gorroto dituztenentzat, gorago iritsi nahi dutenentzat, azala usten dutenentzat, hotza izaten dutenentzat, neurrira eginak direnentzat, egurra ematen dutenentzat, entzun egiten dutenentzat, marka usten dutenentzat, bidean direnentzat, jada bertan daudenentzat, falta direnentzat, zapalduentzat, konprometituentzat, biltzen direnentzat, buru jabetzarako badugu bidea. Bozkatu Euskal Herria Bildu.